hasi ondoren, guri zerbait esateko ere badute, eta mikrofonoa zabalduko diegu. Arantxa, mikrofonoa zuretzat. Egunon. 1968-1969 ikasturtean sortu zen ikastola Usurbilen. Txikia, baina ilusio handia. Eskerrik asko orduko jendeari. Gaur egun ere ilusioz beterik gatoz sagardo egun honetan, harik eta behar den artean euskara eta herria den gure harira. Kilometroak aurrean ditugu. Zoriondu nahi zaituzten lanean ari zareten hainbeste eta hainbeste lagunei, lotzen gaitun ari honi tiraka jartzen ari zareten indarra ez baita makala. Gora zuek. Eskerrak eman nahi dizkitzue baita ere sagardo lagunen elkarteko hoi, egun honen irikiera Udarregi ikastolari eskaini izanagatik. Egun hona pasa eta laizter arte. Eskerrik asko. Zabaldu botellak orain. Hori zazoia hori. Tragoizka bana.